Oiana, la loka de la casa naiz, eta gaurkoan zamau babes hau egiten ikasiko dugu, eta ondoren edalontziaren azpian jartzeko borobiltxoa ere material honekin ere egingo dugu. Bai? Horrela, obaloa eta borobilaren proportzioak egiten ikasiko dugu, eta hau oso erabilgarria izango da guretzat edozein proiektuan erabiltzeko. Zamau babes hau eta egiteko erabili dudan materiala, Kasasol etxeko eko kolekzioko kolore naturala da. Zuk nahi duzun materiala erabili dezakezu, baina bai gomendatzen dizut elastikoa edo elastikotasun gutxiko materiala izatea. Ondoren, kakorratza. Material hau 4-6 milimetroko kakorratza erabiltzeko gomendatzen da. Nik hau 6 milimetrokoarekin egin dut, eta edalontzia jartzeko beste borobila 5,5 milimetroko, ez dakit oso argi ikusten den, 5,5 milimetroko kakorratzonekin egingo dut. Jostorratza eta markadore bat. Eta nola ez? Guraizeak. Has gaitezen. Obaloaren estruktura ezagutzeko, hasi baino lehenago, azaldu nahi dizut, hasteko, hemen erditik hasiko garela, eta 10-15 puntu egin ditzakegula zabalagoa edo estuagoa izateko, bai? Baina gure hasiera hau izango da. Eta ondoren, horrela, borobilean jarraituko dugu gure puntuekin, eta borobil forma bi izkinetan emango diogu, eta hemendik hazten joango da. Hemen aurki ditzakegun zailtasunak, hasiera edo gehiketa proportzioak ondo ezagutzea litzateke. Gehiegi jartzen badugu, kurbak hartuko baditu, eta gutxiegi egiten badugu, gauza bera gertatuko zaigu. Orduan, oso garrantzitsua da ondo ezagutzea zeintzu diren handitze proportzioak. Eta orduan, lerro honetatik abiatuz egingo dugu gure obaloa, bai? Obalo forma hau egiteko, hasieran korapilo mugikorra egingo dugu, beti bezala, eta 15 katetxo egingo ditut, bai? Zure kantitatea obaloaren tamainaren arabera izango da, baina gogora ezazu, tamaina hau obaloaren erdikoa dela, bai? Hemendik onera, gero, hasi egingo da aldeetatik, bai? Beraz, gogoratu, hau dela gure katetxoaren neurria. Beraz, egingo ditugu 15 katetxoak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 eta 15. Hemen dazkagu 15 katetxoak, orain beste bi egingo ditugu altuera hartzeko, 1 eta 2, eta puntu altu bat egingo dugu 1, 2, 3, hirugarren katetxoan. Horrelaxe. Eta hortxe, gure lehenengo puntu altua. Bai? Eta hemendik aurrera, puntu altu bat, egingo dugu puntu altu, edo egingo dugu katetxo bakoitzean, bai? Puntu altu bat, eta horrela jarraituko dugu katetxo bakoitzean bat eginez, beste izkinera iritsi arte, bai? Izkina honetara iristen garenean, azkenekoa egin aurretik, hor geldituko gara, eta hor ikusiko dugu elkar jakiteko nola egiten duguen ezkina. Dagoeneko iritsi naiz katearen azkeneko katetxora, bai? Egin ditut ja 14 puntu altu, eta orain azkeneko honetan 5 puntu altu egingo ditut. Bat, bi,
3, 4, eta 5. Eta 5 puntu alto hauek izango dira obaloaren eskinak, bai? Hurrengo puntu altua beste aldeko lehenengo puntu altuan egingo dugu. Horrela, puntu altu bakoitza beste aldeko puntu altuaren parean egingo dugu. Begira. Horrela, 5 puntu altuak gelditzen dira izkinan, eta hasi gara puntu altu bat egiten katetxo bakoitzean bata bestearen parean. Bai? Eta fijatu baldin bazara, hemen katetxoaren hasierako ari hau puntu altuak egiten ditudan bitartean izkutatu egingo dut. Eta horrela, bai? Egingo dugu puntu altu bat, puntu altu bakoitzaren parean. Katetxoa hartuz. Eta horrela jarraituko dugu azkeneko katetxora iritsi arte ikus dezagun nola egiten den beste izkina. Dagoeneko iritsi naiz lerro honen ia amaierara, bakarrik katetxo bat falta zaigu amaitzeko, eta orain berriro ere hemen egin dugun bezala kurbatxoa egin beharko dugu, baina gogoratu bueltaren hasieran hemen puntu altu bat egina badaukagula. Ondoren, beste bi katetxo hauek ditugu, badago pertsona batzuek erabiltzen dute 3 katetxo bi beharrean, eta hori puntu altu baten lekuan erabiltzen dute. Niri ez zait gehiegi gustatzen, orduan nik egiten dudana da bi katetxo hauek altuera hartzeko bakarrik erabili, eta ondoren hor desagertuta uzten ditut. Vale? Orduan, puntu altu bat egina baldin badakagu, hemen beste 4 falta zaizkigu 5eko izkina egiteko, beraz, egin ditzagun 4 puntu altu izkina honetan. 1, 2, 3, eta 4. Eta bueltaren lehenengo puntu altu honetan edo izkinako azkeneko honetan kakorratza sartuko dugu, puntu irristatua, eta begira egin dugu obaloaren lehenengo buelta. Has gaitezen bigarrenarekin. Bigarren buelta honekin hasteko, berriro ere bi katetxo egingo ditut altuera hartzeko, eta puntu berean kakorratza sartu eta puntu altu bat egingo dut. Bai? Hementxe, hurrengoan puntu altu bat, hurrengoan ere puntu altu bat, eta horrela puntu altu bat egingo dugu puntu altu bakoitzean, izkinera iritsi arte. Hau da, izkineko 5 puntu altuetara iritsi arte. Beraz, honara iristen naizenean, elkar ikusko dugu berriro. Iritsi naiz bigarren lerro honen lehenengo partera, egin ditut puntu altu bat puntu altu bakoitzeko, eta orain izkinera iristen naizenean, hemen ditut izkinako 5 puntu altuak, eta buelta emateko 2 puntu altu egingo ditut puntu altu bakoitzean. 1, eta 2, 1, eta 2, 1, eta 2, eta horrela, izkinan 5 puntu izan beharrean 10 izango ditu. Bai? 1, eta 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, eta azkeneko falta zait
bat, eta bi. Eta orain, iskina amaitzerakoan, berriro ere, puntu altu bat, egingo dut, puntu altu bakoitzean. Eta begira, eman diogu ja piezari buelta, egin dugu hemen iskina, eta jarraituko dugu beste iskinera iritsi, baino lehenago hor gelituko gea, eta ikusiko dugu nola egiten dugun beste iskina. Begira, dagoeneko iritsi naiz, bigarren lerroko, bigarren aldeko lerro hau amaierara, honen amaierara, eta iskina hau bakarrik egitea falta zaigu, eta hemen egin dugun bezala, 2 puntu. Egingo ditugu puntu bakoitzean, hemen dauden 4 puntuetan, eta 5garrenean nola egingo den orain ikusiko dugu. Beraz, 2 puntu. Puntu bakoitzean, gogoratu, kasu honetan iskina bakoitzean 10 puntu eduki behar ditugula. 2 puntu, puntu bakoitzean, bai? Eta horrela, 4a geldituko da gure obaloa. 5, 6, gogoratu beti 2 puntu, puntu bakoitzean, 7, eta 8. Eta orain, beste iskina hau daukagu, hau da, hasierako puntu altu hau eta 2 altuerako 2 katetxoak. Nik 2 katetxo horiek egongo ez balira ezela egiten dut, beraz, falta zaigu puntu bat, hemen zulo berean, horrela, iskina hori amaitua izan arte. Eta orain, lehenengo katetxo honetan, puntu irristatua, eta prest daukagu bigarren buelta. Eta hemen daude iskinak ondo konfiguratuta. Has gaitezen 3. lerroarekin. Lerroarekin hasteko, berriro ere, 2 katetxo egingo ditugu altuera hartzeko, eta puntu altu bat egingo dugu leku berean. Eta hemendik aurrera, berriro ere, puntu altu bat egingo dugu puntu altu bakoitzean, horrela, bai? Puntu altu bat, puntu altu bakoitzean, aurreko bueltan iskinan dagoen lehenengo gehitze edo puntu doblera, puntu bikoitzera iritsi arte, bai? Egingo dugu puntu altu bat, puntu altu bakoitzean, eta puntu bikoitzera iritsi baino lehenago hor gelituko gera eta hor ikusiko dugu elkar. Dagoeneko iritsi naiz 3. lerroko lehenengo iskinaren aurreko puntura, bai? Eta lehenengo puntu bikoitza hemen dago, eta orain 3. buelta honetan puntu bikoitz bakoitzeko egingo dugu. Lehenengoan puntu bikoitza eta bigarrenean puntu arrunta. Beraz, hemen 2 puntu egingo ditut. Eta handitzen goazen heinean, nahastu gaitezkeenez, hemen markadore bat jarriko dut eta horrela jakingo dut, hemen hasten da buelta bakoitzean iskina, bai? Eta hemen hasi beharko dugu puntu bikoitzak edo gehiketak egiten, bai? Beraz, hemen daukagu lehenengo puntu bikoitza, ondoren puntu bakarra, hurrengo puntu bikoitzean berriro ere puntu bikoitza, hemen puntu bakarra, hemen puntu bikoitza, hemen puntu bakarra, eta konturatzen bazara, buelta bakoitzean 5 puntu gehitzen ditugu, beraz, 5 puntu bikoitz egiten dira buelta bakoitzean. Hemen puntu bikoitza, hemen puntu bakarra, hemen puntu bikoitza, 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 hemen puntu bikoit
hemen punto bikoitza, eta hemen puntu bakarra. Eta horrela, aurreko izkinan, lehenengoan 5 puntu baldi genituen, urrengoan 10, oraingoan 15 izango dira, bai? Eta hau da, gure obaloaren lehenengo izkina, 3. lerroan. Eta orain, lerro hau jarraituko dugu puntu bat, puntu bakoitzean eginez, eta elkar ikusiko dugu berriro, aurreko lerroko urrengo izkinan, lehenengo puntu bikoitzaren hasieran. Bai? Iritsi gara, 3. bueltaren 2. izkinaren aurreko puntura, hemen dago lehenengo puntu bikoitza, eta hementxe, beste izkinan egin dugun bezala, puntu bikoitza hontako lehenengo puntuan beste puntu bikoitz bat egingo dugu, bat, eta 2, eta bestaldean egin dugun moduan, markadorea jarriko dugu. Eta orain, puntu bakarra. Berriro ere puntu bikoitza, puntu bakarra, puntu bikoitza, puntu bakarra, puntu bikoitza, puntu bakarra, eta orain, azkeneko puntu bikoitzan, nola lehenengoa egina dugu bueltaren hasieran, hemen soilik 2 puntu egingo ditugu, da puntu bikoitza, eta lehenengo puntu altuan txartuko dugu kakorratza, puntu irristatu eginez, eta bikatetxoak egongo ez balira eginez, eta hementxe gure obaloaren forma nola garatzen den. Kontatuko ditugu berriro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, eta hortxe amaitzen da izkina, bai? Eta orain, has gaitezen 4. lerroarekin. 4. lerroarekin hasteko berriro ere 1 eta 2, bikatetxo hauek egingo ditugu altuera hartzeko, puntu altu bat leku berean, eta puntu altu bat egingo dugu puntu altu bakoitzean, lehenengo izkinera iritsi arte. Eta, hau da, markadorea dagoen lekutik azkeneko puntuan hor geldituko gala eta ikusiko dugu nola egingo dugun lehenengo izkina. 4. bueltako lehenengo kurbara, bale? Lehenengo egingo dudan gauza izango da markadorea kentzea. Eta orain, aurreko bueltan egin dugun moduan, lehenengo puntu bikoitzaren gainean egingo dugu puntu bikoitza, lehenengo puntuan, eta hemen berriro ere markadorea jarriko dut. Horrela ez naiz behineren astuko. Ondoren puntu bakarra, eta berriro ere puntu bakarra. Hau da, oraingoan egingo dugu puntu bikoitza, puntu bakarra, bai? Puntu bikoitza, puntu bakarra, puntu bakarra, puntu bikoitza, puntu bakarra,
berriro ere puntu bakarra, puntu bikoitza, puntu bakarra, puntu bakarra, puntu bikoitza berriro ere, puntu bakarra, eta hortxe. Amaitu dugu lehenengo izkina hau, eta oraingoan 20 puntu izango ditugu 5 puntu bikoitz egin ditugulako, beraz, ikusten duzun bezala, gure seria izango litzateke lehenengo izkinan 5 puntu, hurrengo bueltan 10 puntu, puntu bakoitzean puntu bikoitza egin dugulako, hirugarren bueltan puntu bikoitza, puntu bakarra horrela egingo dugu, beraz, 5 puntu bikoitz eta orduan 15 puntu. Eta azkeneko buelta honetan, puntu bikoitza, 2 puntu bakar, puntu bikoitza, 2 puntu bakar, eta horrela 20 puntura iristen gara. Eta hemendik abiatuz, berriro ere egingo dugu puntu bat, puntu bakoitzeko. Orain, hemendik aurrera, gure neurria jarraitu nahi izanez gero, beti egingo dugu puntu bikoitza dagoen lekuan, puntu bikoitza eta puntu bakarra, puntu bakoitzean, eta beti bat gehiago, puntu bakar bat gehiago izango da. Beraz, hemen adibidez, puntu bikoitza bat baldin bada, hurrengoan izango da puntu bikoitza bat, hurrengoan puntu bikoitza bat. Eta horrela, beti 5 puntu bikoitza eginez izkina bakoitzean, 5 gehituz joango gara. Ikusten badugu eredua handia, nik horrela egin dut, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lerroetan, bai? Beti puntu bikoitz bakoitzean, puntu bikoitza eta puntu bakarra aterako da. Eta horrela beti gure obaloa 4 geldituko da. Honekin jarraituko dut, beste izkinen ere dinamika berdina jarraituko dugu, eta horrela jarraituko dugu 8 lerro hauek amaitu arte. Bueno, dagoeneko egin ditut 8 lerroak, bai? Aipatutako seria jarraituz, eta orain ertza egingo dugu, eta ertzean nik karramarro puntua jarri dut. Eta nola egiten da karramarroa? Izango litzateke puntu baxuak bezalakoa, baina atzeraka, bai? Orduan, katetxo bat hartuko dugu airean, eta aurrera edo ezkerretara joan beharrean atzeraka joango gara. Kakorratza sartuko dugu, aria hartu, eta hauek bildu egingo ditugu. Horrela, atzeraka, horregatik deitzen da karramarro puntua, bai? Eta horrela, puntu bat, puntu bakoitzean eginez, jarraituko dugu, buelta osoa amaitu arte. Bai, berriro ere egingo dut. Hemen enroskatu egiten da aria. Bai, kakorratza puntuan sartuko dut. Aria hartu, hortxe ditut biak, eta bildu. Puntu baxu arrunt bat izango balitz bezala, baina atzeraka. Bai, eta begira, nola gelditzen diren menditxo hauek. Bai? Eta horrela jarraituko dugu buelta osoa amaitu arte. Horrela gelditzen da gure zamau azpikoa karramarro puntuarekin, menditxo hauekin apaingarri moduan, bai? Eta, bueno, orain tutorial honekin ikasi dugu nola egiten diren obaloak. Gure proportzio egokian kurbarik ez ezaten egin. Eta, bueno, hori oso erabilgarria egingo zaigu, adibidez poltsen beko azpiko
partea egiteko, alfombra, bueno, proiektu pilo bat egiteko, obalo hau egitea oso garrantzitsua da. Eta, bueno, espero dut erabilgarria izatera zuretzako, eta orain baso azpikoak egingo ditugu borobila. Baso azpikoa egiteko egingo dugu eraztun. Borobilak egiten ditugunean erabiltzen dugun eraztun magikoa. Hemen. Bi katetxo. Bat. Eta bi. Eta orain 12 puntu altu egingo ditugu. Bat. Bi. Hiru. Lau. Bost. Sei. Zazpi. Zortzi. Bederatzi. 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 Hamar. Hamaika. Eta 12. Orain, solte dagoen aritik tira egingo dugu. Eta bueltaren hasierako lehenengo puntu altuan kakorratza sartuko dut. Eta puntu irristatu bat. Eta horrela, prest daukagu lehenengo lerroa. Orain, bi katetxo egingo ditugu altuera hartzeko, eta bi puntu egingo ditugu puntu bakoitzean. Bat, eta bi. Bat, eta bi, horrela, bi puntu edo puntu bikoitza, puntu bakoitzean. Eta horrela jarraituko dugu, buelta amaitu arte. Egin dut bi puntu bakoitzean, orain 24 puntu altu edukiko ditut, eta berriro ere lehenengo puntu altuan kakorratza sartu, puntua irristatu, eta amaitu dugu bigarren lerroa. Hirugarrena egiteko, bi katetxo airean, bi puntu egingo ditugu, eta ondoren puntu bat. Puntu bikoitza. A ver.
puntu bikoitza, puntu bakarra, puntu bikoitza, puntu bakarra, puntu bikoitza, eta horrela jarraituko dugu buelta amaitu arte, puntu bikoitza eta puntu bakarra eginez. Nik prest ditut, 2 puntu eta puntu bat, 3. lerroan, eta falta zait ixtea. Berriro ere, lerroko lehenengo puntu altuan sartuko dut kakorratza, puntua irristatu, eta prest 3. puntua. Da nik uste dut hau, nahikoa dela, edalontzi bat edukitzeko. Orduan orain, tokatuko litzaiguke berriro ere karramarro puntua egitea. Puntu bat egingo dugu airean, eta orain atzeraka. A ber, hau, horrelaxe. Puntu baxu bat izango balitz bezala, kakorratza sartu, aria hartu, eta bildu, kakorratza sartu, aria hartu, eta bildu, horrela, baina atzeraka, karramarroen moduan. Eta horrela, jarraituko dugu, buelta amaitu arte. Begira, baso azpikoa, prest daukagu, bakarrik falta zaigu azkeneko puntua sartzea. Hemen puntu hau estiratu, aria moztu, eta listo. Orain ari hauek galduko ditugu, artilea josteko orratz honekin, eta prest. Bueno, horrela, izkutatu ditut ariak, eta begira ze polita gelditu den baso azpikoa. Eta zamau babes hau erabiliko dugu ari berarekin, bitu ze polita gelditzen den.